Kaixo, gaur Astoa podcastaren hirugarren atalean gaude. Gaur gu gara aurkezleak. Garietan ere gara eta gurekin Eneko eta Izaro daude. Zelan zaudete? Ondo. Zelan hortik dan ikusita? Gustora. Bai. Gaur rol aldaketa auki dugu eta haiek daude jesarrita normalean ez zeuden lekuan eta gu ere berdin. Eta bueno, kontatuko diguzue zelan urte aldaketa edo? Apur bat, oporretatik bueltan, gabonak faltan botatzen, eta urte berriari aurre egiten, dena Bai. Ongi. Zoizar? Bueno, ikasle moduan azkenengo porrak, gero ja, lan mundura sartu eta no va berro porras. Así que, disfrutatzen egonez, eta urte hasiera ba ondo. Eta maiaren alde honetatik hobeto ikusten dira gauzak. Bai. Bai. Bueno, dengo gunean ja aldaketa berriro. Hombre. Eta zugari zelan? Bueno, ongi. Haiek esan bezala, urte berriak, gauza berriak dakartza beti. Bueno, oso ondo. Eta zu Nerea, zelan? Ondo, beti ondo. Beti ondo, beti horrela. Vale, zeo zer esateko, zer da hori gari? Zapi hori etxean aurkitu dut eta enkartzea erabaki dut, enkarterri jartzen duelako eta bueno, apur bat txobinismoa eginez, hortxe ondo geratzen dela erabaki dugu. Bai, super hortero da, bai. Oso polito. Baina, baditu koloreak eta erdian art dago azpimarratuta, enkarterrin artea ere badagoelako eta Ongia. bueno, apur bat bakizue, kontu horiek. Apur bat patriota, así como enkarterri. Hori da. Balma, Arrebera enkarterri bai. balma. Ez balma. Balma ez, salin falta zaigu. Así Egia que da, Balma ya, bai. Sali ja kapitulo ikusiko honetan, duzue. Balma out. Gorde, kapitulo honetan gorde. Hori da. Hori Ez? da, Bai. Bueno, Vale, hori laster, zer egingo dugu? orain, Bueno, ez itxaron. Ez dugu esan gauza bat. hau zer den, ez da. Bai, Claro. zer da? Hau da, Astoa. Enkarterriko gazteen arrastoa. Bueno, eta orain, Asto ritmoa jakeatuko dugu, ez da, Nerea? Bai, bagoaz jakeatzera. Hori da. Zer da arrakasta? Esango nuke nahiko ambigoa dela arrakastaren definizio bat ematea. Alde batetik izan daiteke zeure buruarekin eroso sentitzea, edo zeure lorpenak lortuta, edo bestela gizarte mailan jendearen oniritzia lortzea. Ja, baina adibidez, zuri gustatzen zaizu karate egitea. Eta zara superona, nahi duzuna lortu duzu, baina ez daukazu jendearen, nota. Bai. Arrakasta dekozu. Esango nuke neurri batean baietz. Baina hori sentitzen duzu. Igual bizitzaren aspektu batzuetan, esango nuke baietz, baina denetan ez. Hombre, apur bat subjetiboa da, ezta? Osea, pertsona bakoitzak bere helburuak ditu bizitzan eta hori betetean bakoitzak, zuk arrakasta duzula nabaritzea edo sentitzea, igual nik sentitzen dut eta zuk ez duzu nitaz hori pentsatzen. Eta ez duzu esaten, pertsona honek arrakasta lortu du edo... Lotzen dugu askotan arrakasta eta famatua izatea adibidez, elkarrekin doazela beti eta eskutik aurrera. Famatua naiz, jende askok ezagutzen nau eta arrakasta daukat. Baina, jende normala bebai arrakastatua izan daiteke ez da. Behar badan norberaren zat, ez da? Arrakastatxoa izatea, helburu batzuk lortzea edo helburu batzuk lortzearen bidean egotea edo holako zerbait. Vale, bide bat bilatuko dugu ukitzea. zer den Arrakasta. Zer da? Vale, Bilatuko definizioa dugu, como tal, bai. a ver. Porque, claro, Itzegin alduzu, Enekok esan bezala, galdera ambigua da eta hemen fak ambiguitatea, ez dugu ambiguitaterik nahi, baina Igual hauei, Eluiar historia. apur bat arrastaka ibili gara galdera erantzuten, Zerto? ea zer dioen Eluiarrek. Bueno, a ver, arrakasta izatea adibidez, orain, gaur egun, online munduan zer da? Adibidez, TikTok munduan.
Ba hori. Zer egin behar duzu arrakasta izateko? Jarraitzaile asko izan, like, compartir, no sé cuántos, eta gero, patroi batzuk bete. Bai, modetara egokitu. Bai. Baina ez da berdin adibidez... Vale, itxaron, inciso. Arrakasta Parentesia. izatea. Baina, bueno... Harrera ona, definizioa. Vale, harrera ona. Egiteko erabaki edo gertaera zail baten ondorio ona. Nahi edo ez desiratzen dena lortzea. Claro. Osa, Bai, guztizagoz. Bai, igual gaude. osea, Osea, baina, a ver, adibidez, helburua ez da betetzea. berdina neska bat izatea TikTok munduan gizona izatea, ez? Osea, zu famatua izateko neska izanez, osea, bai, TikTokean gauza batzuk bete behar dituzu eta mutila bazara beste gauza batzuk. eta zuentzako generoak eragina dauka arrakasta izaterako orduan. Bai. Ia gauza guztietan, esango nuke. Bai, baina justo arrakastan, adibidez hori, sare sozialetan, nork dauka probabilitate gehiago arrakasta izateko maila berdinetik hasita. Mutil batek edo neska batek. Baina, a ber, hori da adibidez, kiroletan, adibidez, mutilak. Hori da, egiten duten horren arabera edo, esango nuke nik. Bai, Lortzen hori, dena. baina hori, sare sozialetan, gaur egun horre pilpilean daudela. Eta dena dira bideoak. Ba, normalean, neskak eta nesken horien bikoteak dira famatuak. Vale. Eta patroi berdina jarraitzen dute gehienetan. Bai. Eta gero, eta gero hortik kontrakoa edo justo, kontrako do patroia den pertsonaje horrek bai arrakasta lortzen du askotan, baina hori beste, Bai, baina ez da arrakasta hori. ez. Arrakasta ez da arrakasta de, begira, ze ondo egiten dituen gauza, zelako baile polita. Bai, ez da arrakasta hori, baina... Bai, eta batzuetan esaten dute, arrakastatsuago direla jarraitzaile gutxiago dituztenak, baina benetan sutsu direnak, eta beste batzuek gehiago dituztela, baina momentuako gauzekin, eta orduan ez dutela inbesteko haientzat arrakasta. Bai. Eta ez datorrela beti arrakasta zifretatik edo... Ez, baina askotan bai. Jarraitzaile asko dituzten pertsonek hortik bizi dira, askotan. Eta gaur egun gehiago. Bai, badaude batzuk TikTokean adibidez, edo Instagramean, gehiago igual TikTok, dituztela igual 21 urte, y tiene una mansión. Ja, bai. Uia, esakit. Eta horretarako grabatu behar dute munduak momentu horretan eskatzen duena. Eta ez dira beren guztotara egokitzen edo ez dute egiten nahi dutena edo gustuko dutena, bizik eta momentu horretan eskatzen dena. Bueno, orduan hori da arrakasta izatea. Zerbait Ez. esan dugu. Edo zebez. Ambigua da. ez dauka erantzun konkretu bat, ezta? Bueno, baina galdetu aldiego gure gonbidatu berriei. Ondo. Ez? Gainera beste generazio bat dira, a ber esaten duten, ezta? Bale, bagoaz, ez? Gu bagoaz, bai. Bale, eskerrik asko bikote. Bai, Urrengo arte. Gero arte. Bueno, eta orain astorrizketaren ordua heldu da. Bale, begiratuko dugu zer daukan gure astotxoa ipurdian. Musikariak gonbidatu ditugu. Bale, badakizu nortzok etorriko diren? Ez dakit. Las Jarretako bi partaide. Kaixo, Eunate eta Ainoa. Kaixo. Zelan? Oso ondo. Ondo. Bai? Bale. Las Jarretaseko partaideak, bai. Bale, azaldu mesedez mundu guztia Las Jarretas. Bueno, Las Jarretas da Sodupeta la Kuadra artean dagoen errepidearen izena. Orduan... Azentuazioan, Las Jarretas. Hori da. Mundu guztiak esaten du Las Jarretas, ez dakigu zergatik. Baina, guretzat Vale. Las Jarretas da. Eta Sodupeta la Kuadra lotzen duen errepidearen izena da. Bale. Ulertuta? Bai, Beste bai. generazio batekoek ulertuko dute. Bueno, eta zuen taldea nolakoa da edo... ze Bai, musika azaldu motakoa pixka bat. edo azaldu apur bat. Vale, bueno, esalduko dut apurtxo bat. Ideia aterazen apur bat juergat testu inguru baten, nola ez? Beste asko ateratzen den moduan.
Eta Las Jarretas azkenean da erronka bat, ez? Izan zen erronka bat guretzat. Ze elkartu ginen 5 lagun, danak neskak, edo emakumeak, ikusten genuelako, hori, eskualdean edo musika mundu horretan oso gutxi ginela, eta musikadero elkarteak uste dute ezagutzen duzuela, urtero Zallako jaietan, bertsio gaua antolatzen du, eta elkartu ginen 3 abesti ateratzeko eta bertan jotzeko, musika instrumentorik jo gabe, abesten jakin gabe, Hartzen dugu jakin gabe. gaur egun musikariak gara, baina inorrek ez du musika ikasi ez ezer. Lehenengo aldiz hartzen genuen gitarra, bateria eta basoa. Bueno, oso ondo. Bai. joder. Baina, hombre, ez daukagu inongo lotxarik horretarako orduan. Lotxa gabe uza garenez, hori, aurrera atera zen, eta bueno, lagun musikari batzuekin hitz egin genuen, eta laguntzeko prest agertu zirenez, lokalean elkartu ginen, hor, Zaramillan, eta hemen gaude. Azken irakasle jaunak. Hori da, bai. Bale, galdera bat. Bale, elkartzen hasi zineten, eta nola aterazen hori kontzertuak egingo ditugu? A ber, kontua zen, nekatuta geundela, oholtza gainean danak gizonak izate. Gainera, gustoko dugu musika estiloan, danak dira penis. Yes. Orduan, esan genuen, hau aldatu behar da, eta nola aldatzen da? Zuk zeuk eginez. Orduan, ni naiz azkena tren honetan sartzen, beste generazio bateko naiz. Baina, bai. Bai, azkenean, hori, bertsio gauean jo eta gero, bai lagunek eta, bueno, jende askok esan zigun, hori, etorkizuna ikusten zutela, eta orduan, Sodupeko herrikoan jo genuen, eta, bueno, egia da, eskualdean bertan jotzen dugula, ez daukagula momentu zinongo asmorik mundura zabaltzeko, baina, bueno, izan zen apur bat hori. Hori, egindako esfortzu hori bebai, ez? Eta ikasteko gogo hori, plazaratzea apur bat. Eta zein da zuen musika estiloa edo? Zer jotzen duzu, Momentuz, egiten ditugun bertsioak dira nahiko punk, oi, rocka, hor estilo horretakoak, ze azkenean, Las Jarretas ere sortu zen, hori, esan bezala, 5 lagun garenez, gure artean ere, laguntasun hori sendatu zen musikak elkartu gintuelako aurretik, kontzertutara joaten eta eskualdean azkenean, gure musika estilo hori ez da gehiegi ikusten edo entzuten, orduan askotan joaten ginen beste leku batzuetara musika hori edo bilatzera, eta partaide guztiek edo partekatzen dugunez musika estilo guztu hori, horregatik. Orduan punka, roka... Eta emakume maravillosoak direlako. Bai, aparte. Garelako. Pentsatu duzue abestiak egitea, zuen abestiak egitea? Pentsatu dugu. Eta? Baina momentuz, hor dago. Stand-by. Vale. Baina egunen baten, Ni idazketa tailer batera puntatu nahi, zera letra gatatzen ditugu. ez da batera erreza, Ja. Ez da batera erreza, ez dakit nola egiten duten bestek, Eta ez baina... dakigu ezer musikaz. Eta ez dakit Bueno, claro, es que hori da en plan... Ze agian idaztea, bueno, baina gero musika sortzea, hori ja beste kontu bata. Vale, Gari, kontatuko diezu ezu zer gertatu zaigun? Galderak egiterakoan. Bai, egia. Editorek proposatu ziguten ariketa bat, izan zen galderak prestatzea, Las Jarretasentzat, jakin atorreko zirena, eta beste galdera batzuk prestatzea, beste gonbidatu sorpresa batentzat. Eta bere profila zen, kontrakoa etzen emakumea, eta nagusiagoa zen Las Jarretas baino. Eta ariketan zen emaitza lortu dugun, ere, gogoratzen duzu? Galderak dira super desberdinak, neskei ez digo galdetzen musikari buruz, eta hori, pizka bat konturatzeko. Bai. Eta beste gonbidatu sorpresa horri galdetutakoak gehiago dira ea ze musika entzuten duen eta ezain beste kezkatuta bere rolagatik edo eta gehiago ematen du askeago galdetu dugula edo nola baita esateko. Orduan aprobetxatu orain eta galdetu guri mutilari egingo zen dizkioten galdera berdinak. Hori da. Vale, galdetuko digu lehenengo zuei apuntatu ditugun galderak. Eta gero besteak. Ados. Iaz, vale. Vale, adibidez. Bueno, hau da pizka bat, holan, global.
Vale, zuen Spotify Wrapped hori agertu dela, zein izan da zuen talde top? Nirea zea maiz, eunaterena ez dakit, baina nirea zea maiz. Nirea perlata. Beitu, biak emakun behar. Vale, odo. Vale, zuen mugikorreko kontaktuetan zein da daukazun pertsonerik famatuena? Ez dakit norren nire. Beiratzen dut, bai. Bai. Pertsonarik famatuena musika munduan? Bai. Bai, edo famatuena, bai. Orokorrean nahi baduzu. Nire izango da. Joseba Sarriona Indiaren telefonoa dut. Jode, que txulita. Rula. Nirea ez. Nirea, bai izango bueno, baditut, David milaka Bisbal. kontaktu Euskal Herriko elektrotxaranga guztienak, ze askotan deitu behar izan ditute herriko jaietarako, gero baditut bai haren ezeiko parteide batzuen telefonoak, ez dakit, horiek igual, hori musika munduan. Bueno, ondo. Musikaririk agian Ainoaren telefonoa da. Vale, zema, adibidez, prestatu dugun galderi buruz, abeslari misteriosoen galdera bat, zein da zuen musika estilo sekretua? Osea, zera, aitortu ezin den Bai, musika estilo hori? entzuten duzuna, baina adibidez zu bakarrik. Ez duzula entzuten kotxean lagunekin parrandara joaten. Nik, bueno, pizkat, esango dira frikia naizela, baina animen zera openinnak, bueno, hasierako abesteak eta bukarako abesteak entzuten ditut, bai, naiz oso, bai, otaku. Kantatuko diguzu baten bat, olan labur. Japonieraz? Bai, noski. Hombre, bai. Sorte hon. Nire kasuan... Ez da eskutatzen dudan zeo zer, egia da ez dudala gehiegi entzuten, baina agian batzuetan juergaren baten eta apur bat moskor banau, flamenkoa. Bai, batzuetan bakarrik, Bueno, ondo. Holan... Zureagari? Nik esango nuke rantxerak. Baina nik hori ez dute Horretaz ez dela lotxatu behar, hori da. Bueno, base Rantzerak ondo. maravillosoak dira. Bueno, mira. Perfecto, Bioren barruan ez dut kontzertu eskutatu batera. behar. Vale, eta, adibidez, bukatzeko, musika munduan, bueno, gutxi da, oso, baina, bueno, zein izan da zuen esperientzarik txarrena? Ba, ni Edo, bueno, momentuz deserosoa ez edo, dut uste izan dudala holan, ez dugu izan esperientzia txarrik, ez? Esperientzia txarrena da montatzea eta desmontatzea ekipoa. Bai, hori beti da esperientziarik txarrena. Mi esker montaketan aritzen diren pertsona guztiei, bai, kriston lan egiten dute, eta askotan, ez da, osea, ez ikusia da edo invisiblea da, eta aitortu behar zaie, kriston lana dela. Hori, lehen esan bezala ez dakiko zer orduan adibidez, Balmasako jaietan azkeneko izan genuen kontzertuan, bateria erosi berria geneukan, klaro, osea, ideiarik ez. Orduan agertu ginen kutzekin eta guzti, ze fundarik bez daukagu, kutzak, eta hor, plazan arratzaldeko bostetan, eta, bueno, bateria montatzen dugu, ez dakiz ere, eta... Montatuta zegoen. Bueno, erdi montatuta zegoen. Afinatu gabe, baina montatuta Hori izan zen momenturik deserosoena, teknikariekin hitz egiten eta venga, egingo dugu soinu froga, ez dakiz eta azten da izaro bateria jotzen, eta a ver. Pero qué lata de sardinas es esto? Osea, hau ez duzu afinatu eta baina bateriak afinatzen dira, ez genekien. Eta, bueno, venga, lagunduko zaituzte gori egiten, baina izan zen desastre hutsa. Igual hori izan da momentuz deseroso edo, bueno, lotza pasatzeko modukoa bai. Deserosoa izan zen teknikariak oso jatorrak ziren, Hori egia da, eta hori asko egia da. lagundu ziguten, baina zen desastre bat izan. Erdi desastrea. Kontzertu bueno, bai, vale. baina momentu horretan, egia da, igual ez dakit deseroso, lotzatuta ez dakit, baina izan oso... Ez que erosi musika instrumentuak aditu batekin mesedez. Hori be bai, garrantzitsua da. Ez que Amazon txartu. Ez zen izan Amazon. Bigarren eskukoa zen gainera. Bueno, vale. Bai, bigarren eskukoa zen. Baina, claro, montajean eta desmontajean, desafinatzen da dira gauza, eta hori. Eta horrengo kontzerturako data? Laster... Ez daukagu datarik oraindik. Egia da, sorpresa da orain. Eta non ikusi dezakegu hori? Sareetan, jarraituz. Eta nola dira zuen sare? Oso, Jarretas. las Jarretas. Tilderik gabe, baina... Hori da. Tildeak ez dira existitzen, engarterriko. Momentuz TikTokera ez gara heldu, baina Instagramera bai.
Bueno, baina TikTok egin behar duzue. Helduko gara egunen baten. Eske gure generazioaren kontuak... Baina daukazu adibidez, Izaro, Usue... Bai. Gainera, managerra, Usue da gure managerra eta, bueno, eta oso fijo, ondo. laster sortuko duela kontu bat. Perfecto. Orduan, hortik jarraitu. Adi egongo gara. Abildua las jarretas, Instagramen, eta listo. Bale, jarraitu. Eta oso ondo, eskerrik asko neskak. Zuei gonbidatzegatik. Eskerrik asko urrengo Bai. arte. Bai. Agur. Bueno, ja joan dira las jarretas, pardaideak. Oso ondo egon gara haiekin, Bai, horixe. joango gara kontzertu bat ikustera. Naiz baita, bai. Bai, Salim egon da haiekin, eta bideo batzuk egin ditu, elkarrizketa batzuk, non? Haien zuzeneko kontzertu batean, Errotazar gunean, Balmasedan. Nola ez, Balmasedan. Bai, han geratu da, gure Salim. Bai, ikusiko ditugu. Hori da. Aurrera bideoa. Hemen gaude, Balmasedan, Errotazar gunean, Las Jarretasen kontzertuan. Goazen guztiok ikustera. Zelan da kontzertua? Guztia oso ondo! Ba, ondo. Ba, egia esan, bertsio oso onak egiten ari direla, eta ez nuen espero hain ondo egongo dezenik egia esan, Ba, bi kontzertu egon dira, oso ondo. Asko gustatzen zait, enkarterriko emakumeak, enkarterriko tabernetan ikustea musika egiten. Niretzat oso ona izan da, Las Jarretas, neskak azken momentuan izatea. Zergatik, beti primatzen da, kontzertu guztietan, ekitaldi guztietan, los hombres al final. Los premios de los hombres al final. Pauso txikiak dira, baina horrela izan behar da. Egon gara kontzertua ikusten eta oso ona. Nola hasi zen taldea? Nola erabaki zenuten talde bat sortzea? Ba, inbidia izan zen. Eta holtza gainean ikusten genituen beste talde batzuk, eta guk nahi genuenan egon, eta hori egin. Gaizkaduarekin hitz egin genuen Zaramillon entzaiatzeko eta instrumentu guztiak utzi zizkiguten eta aurrera. Eta gaur gainera ikusita ez dok bapek egin duena eta nola jotzen duten eta... Ez badakizue Gorka ez dok baperen bateria da. Eta egon naiz ikusten eta nivelo saltua. Bueno, berez, bateria da hau. Ni naiz bateri jolea. Eta oso ondo pasatu dugu, gaur, Balman. Gure taldea ditzen da ez dok bape. Eta, bueno, oraingoz kontzertu gitzi eman ditugu, baina, bueno, bagabiz oin topera. Beraz, kontratazioa zabalik. Holan jo nahi dut nik, edo holan abestu nahi dut nik, eta nire abestiak egin, eta hori nahi dut, orduan nik egingo dut, ez? Ezakit. Oi, mukuzapiarekin dago, A ber, zer iruditu zaizu kontzertua? Horrelan, azteko. Barrutik ikusita, primerakoa. Barrutik, nik ondo ikusi dut, egia da pizkat urduri geundela. Ez daukagu inongo lotxarik, orduan oso ondo pasatzen dugu beti. Bai. Apur bat gaizerik nago eta ezakit nola bestu dudan, baina egia esan berdin dit. Hori zen galdera bat, egon zara denbora zoa mukuzapiarekin. Bai, horrela denbora guztian, baina hartu dut ron txupito bat, hasi baino lehen, han ikuste lagundu duela. A ber, hemen gaude Gorka Belaskorekin. Ez badakizuen orden, Gorka Belasko marrazkiak egiten dutu. Gaurko marrazkiak. Behitu. Hau da publikoaren marrazki bat, ezta? Bai, nik ikusten dudana, marrazten dut edo saiatzen naiz islatzen nire marrazkietan. Eta hauek izan dira, gaurko kronika grafikoa esaten dio nik. Nolabait, giroa eta ikusten duana islatzea. Olako euskarazko taldeen, gu bezalako taldeen kontzertuak jende pilo bat etortzea guretzat hostia da. Eta, bueno, zerbait aldatzen ari delaren seinale, ez? Azken aldian, uste dut, Balmaseko gazteria gero eta... Ez dakit, euskaldunago ikusten dut. Eta zer iruditzen zaizu enkarterrin eukitzea podcast bat, gazteen podcast bat? Oso ondo, egia esan da ikusi nuen lehenengo atal hori eta iruditu zitzaidan oso polita egia esan da. Gazteak euskaraz hitz egiten,
oso dinamikoa gainera, gai interesgarriak, enkarterriko gaztei interesatu aldakien gaiak, eta, bueno, ni ustez hori da pizkat bidea, ez? Gazteak euskarara biltzeko eta gazteak euskaraz bizializateko, ez? Betidanik esan La Kuadrakoak biak. Esaten duzue Balmasedakoak sekta bat dira, ez dakit zer. Ez dut gehiegi esango, hemen egiten dut lan eta badaezpada isilduko naiz, agian ero arazoak ditudalako. Gauza bat, orain ja, serio jarrita. Zenbat pertsona zeuden hemen Balmasedakoak, eta zenbat La Kuadra, Sodupe, edo, publikoaren euneko 80 La Kuadrakoa zen. 70 siendo majas, así que... Ez dakit nik, Ez dakit nik. Egon naiz galderak egiten hortik eta gehienak Balmasedakoak. Nik Balmasedako BH institutuan ikasi nuen, Egurre Balmaseda. Eta Egurre Errota Zahargunea, mega guen. Bai, hori bai, Egurre Errota Zahargunea. Hori da, eskerrik asko, benetan, Vale. Eskerrik asko Salim, oso ondo egonda egindako reportaia. Oso ondo kontzertua. Eta orain ja amaituko dugu. Bai, atala bukatu dugu, urrengora arte, ondo ibili eta estoak izan. Astoa.